Mari! Mari! Non sartu ote da emakume hau? Aizue, ikusi alduzue emakume elegante bat? Beitu, handia da, eta kapa txuri bat darama. Agian, bere susko gurdia hartuta zerutik egan ibiliko da? Edo, ibai ertzean bere hile luzea horrazten? Anbotoko mendira bueltatu ote da? Ez da posible. Lagunduko didazue bilatzen. Mari!